Egungo krisi ekosozial testu inguruan, HTren aurkako gure arrazoiak sekulako gaurkotasuna eta zilegitasuna daukate. Natura eta landa lurrak inoiz baino beharrezkoak ditugun bizitza osasutsu eta likadura burujabea lortzeko, baliabide publikoak zaurgarrienen oinarrizko beharrak eta gastu sozialak burutzeko. Y-aren aurrekontua, 4.200.000.000 eurokin hasi zena, 10.000.000.000 eurora iritsiko litzake jarraituz gero. Lana kasi eta 17 urtera, I-aren 145% dago egina, inbertsioari begiratuz. Nafar korridorea 11% inguru, eta Ipar Euskal Herrian ezer ere ez. Hegoaldeko arduradunei zentsugabekeria hau behingoz utzi eta lanak eten ditzatela exigitzen diegu. Herritarrek bestelako buruhaustea dituzte, prekaritatea eta lan baldintza kaskarrekin bukatzea, babes sozialeko sistemak eta erretretak sendotzea, zaintza erdigunean jartzea, natura babestu eta eremu kaltetuak berreskuratzea. Bioaniztasunaren galera eta krisis klimatikoaren aurrean geroz eta pertsona gehiago guztiz bestelako norabide bat hartzearen urgentziaz jabetuz doaz. Kapitalismoarekin bukatu eta pertsona guztien oinarrizko beharrak albidetuko dituen desazkunde justu eta elkartasunezkoa antolatuz. Natur ingurunearen osasuna eta pertsona guztien zaintza erdigunean jarriz, gertutasunean eta nahikotasunean oinarritutako jendarte eta ekonomia ekofeminista eredu berri bat eraiki. Guztion elikadura burujabetza helburu, agroekologia oinarri, landa eremuak eta komunitateak egiazki babestuz, batu lurraren alde. HTrik ez! HTrik ez! HTrik ez!